Tia, eguna heldu dela uste dut. Aitorrek eskatuko dit. Bakizu ze pasaraten ondala egon batzuk. Komentan eutzun launak intzun itzala, Valladolidera oporretan. Bai. Eta errepente turismo eitzen egon ginean, hortik alde sarretik, eta holako gazte batzuk futbolin ebixen. Eta bateri pelotiz dauzizako niana, eta zu bakizu inosena zela hona izan futbolien. Badakit. Eta ni saiatu nintzen, pelotia txutate eurakan azuteko, baina esan nahiaten pelotia. Da neon nintzen, emon demon, desan nahiaten. Eta gauzi da, irudi horrek ekarri ustala kondaira bat burura. Zu bakizu tipo hau, tipo kalbo hau, arri bat daukona sorbaldan. Ideiek ez. No, egiz esan bardin da, ze frikada basan. Ez nazu pregunta viajin kontura, ez ebes? Ez kanengo kogunetan ziar. Eta zuk ez daukazu beste zerbait. Jo, eda kondaira o mitologiza griegoku edo. Zu bakizu oso frikiz izan zela beti, baina tipo hau, ez da izan egiten, ez naz akordaten izenaz, baina tipo hau arri bat eukana sorbaldan eta mendi bat erion bezana. Eta beren misioia zan, arria uiotia gorarte. Eta saiatzen zanean, arria uioten, izaiaten zanean mendira jauzitzezakon. Eta jauzitze batera barriroen beroan bidea. Eta iruditzera oso metaforikua. Txeipetako gentiario pasatezakula, sos errein edo sos esaten saiatzen gari nian, gero barrio ziur gara ez duela lortzen esan nahi duguna. Bueno, vale. Ze, leku politera ekarri zaitut, ezta? Irati, zu bakizu animalizak maitasun erakusterak orduan, pentsat kalatxo izan zirela. Edo igual pinguinuak, baina bueno, gauzi da Irati. Zu bakizu animali batek bestiari maitasun erakusteko zerritzen da ben. Zer? Jateku emoteotzo, harri bat emoteotzo. Eta harri hori beren bizitan ziar gordeten dau betirako. Eta horrek zer esan nahi du? Nik nire arreza beste pertsona ateren motzatela. Aharrak binotzuraz.